Aiaraldeko pentsiodunak kalera atera dira gaur eguerdian ere, erretiratuentzako hobekuntzak lortzen jarraitzeko. Aldarrikatu dugu, aldarrikatzen ari garen urte osoan. Hasi ginen, urtarrilan hasi ginen, eta horrela jarraitzen dugu. Hasieran gure asmoa esen gauza handirik lortzea, baino lortu dugu. Euneko 0.25 igotzetik lortu dugu bizitzaren igoera lortzea, eta hurrengo urterako ere lortu dugu. Eta jarraitu beharko dugu. Zer eskatzen dugu? Pues, benetazko pentsio duin batzuk guztiontzat, ez asko kobratzen dugunontzat, baizik eta pues, 500-600 euro jende asko jasotzen du hilabetero 500-600 edo 700 euro. Eta horrekin zaila da bizitzea, oso zaila. The sun is stirring, starting to light up the sky, and I'm lying here reliving. Zerbait lortzen ari gara, behintzat gutaz hitz egiten ari dira aurrekontuetan, eta bueno, gutaz pentsatzen ari dira politikoek, eta nahiko ja, horrekin pozik gaude. Shant pull, hey, whatever gets you.